Egun on guztioi, lehenik eta baina esan netzako plazer badala zu guztiokin egotea eta gero baita ere ekimen honetan parte hartzea erakunde bezala. Euskalgintza munduan oso hedatua dagoen ideia bada gure hizkuntza une honetan, justu une historiko honetan bidegurutze batean dagoela, ez? Eta bidegurutze horretan egin dezake aurrera, akatek esaten zuen bezala etorkizuneko hizkuntza izanik, hala, bide okorretik bali magoaz, okerrera eta okerrera joan daiteke. Eta bidegurutze horretan, zenbait elementu nuklear badago, markatuko dutena gure etorkizuna, hizkuntza bezala eta nik esango nuke herri bezala. Oraintxe sartu baino lehenago komentatzen genuen gure artean, nola Euskaraldiak astindu berri bat eman digun. Eta astindua ematen digu herri bezala, justu giltzarri den elementu batean da Euskararen gure hizkuntzaren erabileran. Hor, bide horretan aurre egiten baldin badugu, eta benetan transformazio eraginkor bat ekartzen baldin badugu gure herrian, garbi daukagu, bide honetik joango dela hizkuntza, erabileran aurre egiten baldin badugu. Eta hor dauzkagu mugak, eta dauzkagu ezinak, eta dauzkagu oztopo oso larriak. Askotan aipatzen da, belaunaldi berrien sozializazio horretan, euskarak muga handia dituela. Eskolan oso indartsu dugula hizkuntza, baina eskolatik kanpora irtetzerakoan hor daudela arazo nagusiak. Guk uste dugu hor elementu importantea daudela, eraginkorrak direnak, bati heldu diogu Foru Aldundi bezala, eta hori izango litzateke nerabeen, gazteen erregistroari, nola eskolako erregistrotik kaleko erregistrora pasa beharra daukaten, da hor ikus-entzunezko edukiek importantzia handi daukaten, da hor sortu dugu bideo izeneko laborategi bat Tabakaleran, ikus-entzunezko euskara sortzeko. Baina, oso handaukat nik, orain dela 3 urte, Patxi Saez Beasaindarrak nola idatzi duen artikulu mamitsu bat, izena zuena elefantea ikusi. Eta hor, aipatzen zuen bere uste zeintzan elefantea, alegia guk daukagun erronka importanteena. Eta zan, euskara lan munduan sustatzea. Hori izan beretzako funtsezko elementua. Justu, bidegurutze honetan aurrera egin dezagun. Eta horregatik da, niretzako oso importantea eta horren importantea gaur daukagun azoka, eta gaur daukagun hemen bilkura, enpresen bilkura hau. Hain zuzen ere, Gipuzkoa mailan, eta Euskal Herri mailan, aintzindaria zareten enpresak zaudetelako hemen kultura bat eta gauzak egiteko modu bat garatzen hasi garelako, eta horrekin aurrera pauso importanteak emateko aukera daukagulako. Beraz, besterik gabe, izan dadila gaurko jardunaldia mamitsua guztiontzako, eta jakin ezazue, eta nik hori publikoki azpimarratzen dut, Foru Aldundia bide lagun izango dela bide guztion. Eskerrik asko.